Apa kuadrilla, maiatzan gaude, eta urtero bezala, herri urratxo ospatuko dugu. Aurtengoan, maiatzaren 13an izango da. Zenperen urtero bezala. Eta dagoeneko, entrenatzen hasian naiz. Zertarako? Bertako lakua, kanoaz gurutzatzeko. Hemen nago, baserrian, gure lakutxo txikiarekin. Eta nola gorotzatuko duen lakua, pala estinduta. Bekatzi porreta. Pala puskatuta dagota. Beno, alde honekin egingo dut. Eta kanoa, hemen da kanoa. Bekatzi porreta. Kanoa, urez beteta dago. Porrotx. Hori atzarren igerilekua da. Abai, begira palau, puskatuta dago. Abartu. No? Eta hau dugu benetako piragua. Ala, eskerrik asko, patako! Bazen! Entrenatzera goaz! Ez da ez hartu! Maiatzaren 13an zenperen izango garela zuekin batera! Bertan ateratako argazkiak bidali ditzazue irrienlagunak.comera eta hor argitaratuko ditugu guztiak. Aio pelaio, gure herri hurra! Ja, xeri hemen! Porrotx! Patako! Guztiko zaitu, patako! Bai bihurria!